Hemen Xabi eta Zier gauz, eta Arrigurin Totxo eta Liam faltako ziren, eta gero proiektu egiteko Aitor Gametxokin kolaboratzen gabiltza. Biltzen gara bai interneten gauzak bilatzen, edo liburuak begiratzen eta gero jenteakin geratzen gara. Apur bat perfil ezberdinak planteatu dozkuez, eta apur bat bakoitzetik gauza ezberdina sartzen, egiteko lako irudi batu artekoa, ez genekilako zer hona heldu aurretik, eta hortik zeo zer sortzeko. Geuretik sortuaren proiektua, guri iruditu zitzaigun oso tresna ona zela uharteko historia ezagutzeko kanpotik eta barnetik ere bai. Harremanak izaten herriko taldeak, kirol taldeekin, kultur taldeekin eta hainbat pertsonekin. Pizka bat biltzen uharteko historia eta horrekin, informazio horrekin, osatuko dute laburmetraia. Herrize oso erlazionatuta dagoela hiru zenbakizegaz. Dauzelako lehenzielako hiru parrokia, hiru erreka hartien dagoelako, hiru erreka zinguratuta dagoelako Herrize, hiru zubi, hiru auzo, eta nostakik gupe triangulo hori zeuzelan uste dugu. Gure kontakizunen ardatza zenbaki hori zeuzelan izetie gabiz pentsaten, eta usaiatu nahi dugu zeuzer bizi jaue edo eitzen. Eta ganera ikusten du herri honegaz kontraste guapo aldagoela egin, zeuzer akzio dun zeuzer plantieti. Hori da ideia, printzipioz.